ekainaren 15ean Miarritzen izango diegu egun handi bat. Bai. Hor aukera izango diegu islari kolektiboan gaudenak aukera izango dugu Euskal Herrian aintzinean, bai nazioartean eta gure problematika, gure historikoa, gure aldarrikapenak eta gure nahiak, gure etorkizunari begira da botatzeko modu bat plazaratzeko aukera izango dugu. Zalantzai gabe, ni pentsatzeiat, aieteko adirezpen eta gero, ne ustez oso aro berri bat iriketara herri honetan, eta guretzako ere aro berri bat irikitzen zela, ohartu ginen, kolektibo bezala. Eta beraz, egin dugu hausnarketa sakona, bi urte pasaitugu, jendeak ohartu behar du gure girela ez girela kolektibo bat hemen bakarri bizi girenak, baize kontinente guztietan bizi dira, bat nintzak gogor eta zailetan. Bi estatuek ez digute lagundu, benetan kolektibo honek bere realitatea mailen gainen jartzeko eta bere problematika guztia, eta baitaren zer urrats ikusten dituen, nola ikusten duen baitare gatazkaren gain konponbidea iristeko, eta benetan gainditzeko gatazka hau. Beraz, ne ustez, zigarrizko xantzat irikitzen digute, ekaineko 15eko ekitaldi honek, eta jende honek, benetan, uste dugu ekitaldi honetan, gure realitate guztia jarriko dugu mailen gainean. Eta nahi genduke baita ere, realitate hori, baita ere, agenda internazionalean, baita ere jasotzea, eta benetan bi estatuei aintzinean ba, personalitate ainitzek lan bat egin dezaten, benetan... Beraz, gure helburua izango da, beraz, nonbait egoera gris honetatik atera, ikuste ezin honetatik atera, zeren hori da gure arazoa askotan. Gatazka betaz hitz egiten da zoritxarrez eriotzetaz, hitz egiten da presoetaz, hitz egiten da, baina, eta ieslaritaz arraz gutxi hitz egiten da. Baina, konponbidea aurrez aurre dugularik, konponbidearen hortan elementu guztiak beharko ditugu maigane jarri, eta horien artean, egundaka ieslari hien itzulera, beraz, horregatik aukera handi bat izango dugu, eta eskerrak eman beharko dugu, jadanik, nazioartean eta baita ere agintari edo instituzioei gure problematikan begi bat ezarri eta soluzioak atxemaiteko bidean aukera bat ematen digutela.